Kaixo, egunon, Paco López naiz, Valentziako Generalitatetik. Nire lankidei entzun da, ez dugu besterik esateko, egia esan. Bat gatoz adierazi dituen, sailburuordeak adierazi dituen ideia guztiekin, ikuspegi global bat eman nahi baitugu administrazio publikoa, zer aldatu egin nahi dugu administrazioa, baita teknologia arlotik ere bai. Eta azken legealdi honetan, benetan bultzatu egin zen arlo hau, sinpletu nahian gure administrazioa eta ikuspegi orokorreta estrategiko bat eskaini ahal izateko, hainbat departamenturen eskariz, eta alde batetik zer bilatzen da homogeneizatzea sail guztien zeregina, eta osasuna adibidez ongizatearekin lotzea eta betera industria sailarekin. Ezaket eskerrak eman dizkizuedan gonbidapenagatik, ja danik hemen gauden. Simplifika plana aurkeztuko dugu, modu orokorrean ikusten duzue oinarritu egiten dela hainbat aurrekaritan. Oinarritu egingo gara laugarren lerro estrategikoan. Eta hainbat adibide ikusiko dugu ikusteko zera ari garen egiten RPA arloan. Simplifika plana Valentziako Generalitataren ekimen estrategiko bada, herritarra erdian jarri nahi duena, baina gainera zaindu egin behar dugu gure ekonomia eta baita ere barne antolakuntza zarduratu behar dugu. Naiz eta herritarra erdian jarri nahi izan, baina gero barne mailan ezin badut izapide hori aurrera eraman, eta ezin badut informazioa kudeatu, alperrek nabil. Beraz, pixka bat errepikatu egingo dut sailburu ordeak esan duena. Guk ere herritarra erdian jartzen dugu, gainera informazioa landu egin nahi dugu, arazoa baitugu, beti informazio argi bat izatearekin administrazioetan, eta naiz eta prozedura eta lege bat ezarri, azkenean un procedimiento eta mendekotasun prozedura bat izan ez dadin, burokrazia ere murriztu nahi dugu, noski horretarako hainbat lerro estrategiko komun ditugu. Oso garrantzitsua da eskalagarritasuna, martxan jarri berritugun proposamenean, berrerabiliak izan daitezen kontseileria guztien aldetik, denborak hobetu nahi ditugu, epeak murriztu, baita ere bermatu nahi dugu gardentasuna, eta horretarako eskuragarri izan behar dugu, ez bakarri jasotzen dugun jakinarazpena baizik eta tramite eta dokumentu guztiak espazio propioak izan behar ditugu. Gure agenda gainera baliabideak optimizatu nahi ditugu. Gainera teknologia berriak bultzatu nahi ditugu eta praktika berritzaileak kostuak murrizteko. Eta funtsezkoena, lehen sailburu ordeak esan duena, funtsezkoa da jarraipen bat egitea, kontrola egitea, aginte kuadroak eta ebaluazioa aurrera eramatea. Hau da, baita ere, ahaztu egiten zaigu, batzutan, baloratu egin behar dugula ere egiten dugun lana. Baina horretarako gure aginte kuadrotan jarraipen adierazleak ezarri behar ditugu. Ikuspegi honetan, eta argi izan da zein den gure arloa, 150.000 langile baino gehiago gara Generalitatean, gainera 25.000 xedapen, legezko xedapenak ditugu, gainera 2.000 aplikazio edo sistema baina gehiago ditugu, 400.000 arreta, aurrez aurreko aurreta ditugu, baina gainera egitura ere kontutan hartu beharrekoa da, eta hor sartzen gara gu. 2 urtetarako aurreikusitako plan honetan azpimarratu nahi ditugu 3 hanka administrazioaren simplifikatzeko alde batetik. Herritarra dugu, gero enpresa ere bai, baina barne antolakuntza ere bai. Hortxe dago, hau da, barne antolakuntza bultzatzea. Herritarren karpetan lan egin dugu, plataforma digitala modernizatuz, pertsona guztiek gai izan daitezen, beren karpeta izan dezaten, eta guk ditugun erregistroetako informazioa erraz jaso ahal izateko. Esate baterako
baditugu eiza, arrantza ziurtagiriak, esate baterako, edo adibidez desgaitasun ziurtagiri bat lortu nahi balin bada, edo familia ugariaren ziurtagiri bat lortu nahi balin bada. Gero, enpresen kanaletan ikusi genuen atari mordoa genituela, hau da, kontutan hartuta enpresa zein arlotakoa zen. 130 atari desberdin genituen kanal enpresa horren barruan, enpresa orain kanal bakarra izanik, enpresa osartu daiteke eta hautatu dezake edo iragazi nora jo nahi duen, baina atari bakarra du. Gero espediente bakarraren kudeaketa edo kudeatzailea. Nahi balin badugu informazio hori danak egitura berbera izan dezan eta herritarren karpeta egon dadin, hasieratik espediente bakarra izan dadila eta denok izen bera izan behar dugu. Eta horretarako dago espediente bakarraren kudeatzailea. Eta gure geruza jarri nahi dugu gainetik funtsezkoa delako informazio guztia herritarren karpetan egon dadin. Bestalde prozeduren simplifikatzea. Prozesuen beringenieritza, baita ere berdiseinua, azterketa sakon bat egin nahi dugu, zenbat kasutan, adibidez arartekoaren kasuan, ari laguntzeko eta eskari soziala dagoen kasuetan, prozedura horiek guztiak aztertzeko. Gero etengabeko prestakuntza langilei begira. Hau da, prestakuntza berariazko bat behar baldin bada, saiatzen ari gara hori bultzatzen. Arauzko simplifikazioa, arauen simplifikazioa, errebisioa indarrean dagoen araudiari dagokionez, eta hiperregulazioaren buzoia ere martxan jarri da, erakundeek 300 bilera baino gehiago izan ditugu erakunde desberdinekin plan hau aurrera eramateko, bai gizarte arlokoak, industria arlokoak, besteak beste. Kexu bai ziren. 5.000 normas. Esto es un problema para la gestoría y para nosotros, por supuesto. Eta guretzat hori arazo bada. Datuaren gobernua funtsezkoa da, hau da, erabiltzaileen hortasun erregistro bakarra izatea, informazio bakarra izatea, identitateen erregistroan lanean ari gara, gero GV-aren atariak, 200 bat ditugu, baina murrizten ari gara, maketatzen ari gara, GV-an sartzen gerenean, jakin dezagun hor gaudela, kontutan hartu gabe ze atari pera nahi dugu. Eta gero, arrakala digitala murriztu nahi dugu, noski, eta bultzatu nahi dugu funtzionario maila, lekua izan dezaten eta bere informazioa erregistratu dezaten gure izapideen barruan, gure datu baseen barruan, eta gero herritarrak hartzeko bulegoa noski. Lo que estamos haciendo en la parte de la simplificación. Orain, azalduko dizuet zein den prozeduren simplifikazioa. Alde batetik, bere ingenieritza bat egitea antolakuntzaren aldetik, bai lege arloan eta bai teknologia arloan. Konpentsatu egin behar bai da. Alperrik da robot bat, automatizazio bat sartzea, eta horretarako prozedurak simplifikatu egin behar da, eta aztertu egin behar dira jakiteko ze beharrezkoak ez diren izapideak kanpan uzteko, eta baita ere kostu ekonomikoak arintzeko. Teknologia berria sartu nahi ditugu horretarako, eta egin dugun lehen gauza izan da modu pilotoan lan egitea, hainbat prozedura sinpletzeko, gizarte zerbitzuetan adibidez, energia arloan, hezkuntzan eta osasunean. Arreta deitu digu, adibidez zerbitzuen inspekzioak, edo zuzendaritzen nagusi batek ere esan dezake, aizu, 8.000 espediente ditute bazteko. Beraz, beraiekin batera lan egin dugu aztertzeko egoera. Gainera, simplifikazio administratiboa egiteko bulego baten oinarriak jarri nahi ditugu. Eta askotan gertatzen baita, ezakigula ondo zentzuk diren flakiak. Eta ikusiko dugu flakiak nola kendu lehenik eta behin. Simplifikazioari dagokionez, Ziklope SA eragun zagutzen duen horrentzat beti gauza bera da.
Baina oso garrantzitsua da urrats guztiak betetzea eta ondo dokumentatzea. Prozedura batean sartzen garenean, argazki finko bat ateratzen dugu. Arauzko alderdian, prozedurazko arloan eta teknologian eta baita arauen arloan. Denak aztertu ondoren ikusiko dugu zen jarriko dugu martxan. Eta martxan jartzen dugunean ikusi beharko dugu nola ebaluatu eta nola aurrera eraman. Erdian jarriko ditugu bezeroak, baina ez bakarrik azken bezeroa. Erdian jarri behar ditugu tartean dauden eragile guztiak, bai. Hartzailea izango da herritarra, baina tartean txostenak eskatuko beharko zaizkie hainbat sailei eta horretarako haiek ere kontutan hartu beharko ditugu. Behin ezarrita zeintzuk diren neurriak, ikusiko dugu zer egiten dugu neurri teknologikoi dagokienez. Azkenean beraiek egingo dute guk egiten dugun gauza, bera simplifikazio administratiboan egiten duguna. Hau da, alderdi teknologikoan desberdindu egingo dugu administrazio elektronikoa zer den eta robotizazioa zer den. Guk prozesu edo hainbat hobekuntza egin ditugu teknologia arlean, haietatik batzuk automatizazioarekin eta robotizazioarekin dute zerikusia. Hau da, ikusi dugu zenbait arlotan, zati batzuk robotizatzeko beharra edo aukera ere badutela. Beraz, kontutan hartzen dugu zentzun diren baldintzak, matrize bat hartzen dugu kontuan ere bai, elkartu egiten gara eragileekin, robotizazio horretan parte dezan, edo 50 milioi aldiz hartzen gara estatuaren administrazioan ikusteko edo jeisteko ze prestazio dauden eta alderaketa bat egiteko. Aztertzen da, erabaki bat egiten da, horretarako batzorde bat dago, 15ean behin bat bihurtzen gara, eta gu simplifikazio administrazioko kideok ikusten dugu zeintzuk izan daitezken bideragarrienak. Eta orain rollo hau guztia sartu ondoren ikusiko dugu gehiago zer den simplifikazioa. Eso de lo que hicimos en... Kasu honetan, lehenengo lan honetan, administrazio simplifikazioa 3-4 prozeduratan jarri genuen, desgaitasuna, mendekotasuna, kide ugariko familietan, guraso bakarreko familietan, eta mendekotasunari lotuta 30 bat prozesu ikusi genuen robotizatzeko aukera zutenak zirela. 7 abian dira, beste batzuk garatzen ari gara, eta bat dagoeneko produkzio prozesuan dago, produkzio fasean. Eta kontuan izan, azaroan hasi ginela robotizazioarekin bat garatzaile ditugu, eta ari dira lan honetan laguntzen. Eta hemen ikusi dezakezue zer fasetan dagoen, zer nolako bilakaera duen lanak. Eta hemen lanaren konplexutasuna sailkatu egin behar zen, erabilera kasua, 50.000, 40.000, eta gero erretornu tasa edo oinarriko kostua kontuan izan da zenbat ordu eskaintzen zituen administrari batek, kontuan izan dezagun automatizazioa eta robotizazioa aplikatzen dela baliorik ematen ez duten zeregin horietan, bai? Niri Excel bat ematen badiate, hartu behar dut, tratatu behar dut, eta gero informazio hori nire aplikazioetan sartu behar dut. Beraz, horrelakoak dira automatizatzen direnak. Eta kostuaren estimazioa egiten da, administrariak eskaintzen duen lanarekin alderatuta. Eta hemen ikus dezakezue, ditugun datuekin zer nolako priorizazio matrizea daukagun, horizontalean ikus dezakezue peibaka, hau da zenbat hilabete behar ditugun kostuaren kalkulu horren arabera, zenbat hilabete behar ditugun berreskuratzeko egindako inbertsioa izan daiteke hilabete batean, 2, 3, 5, eta ikus dezakezue, zirkulu horret duen tamainaren arabera, kostu handiagoa, la txikiagoa, izango dela zenbat eta handiagoa, orduan eta handiagoa kostua, eta vertikalean ikus dezakezue, zenbait adierazle daudela, adibidez, zer aplikazio erabiltzen ditugun, gogobetetasuna ote duen erabiltzaileen aldetik. Eta neurri ponderatu batzuen bitartez, azkenean laguntzen digu gure autuak egiten.
Eta hemen ikus dezakezue fitxa bat, bai, robotizatutako lan batena, eta, bueno, egiten dena da, urruneko asistentzia horren parteak, Excel batzuetara ekarri, orain arte horrela egin izan dugu, eta gero hori gure sistema sartzen genuen. Eta hemen egin duguna izan da, hori robotizatu. Bada kontrolerako fitxa bat, gero jarraipena egitea albidetzen duena. Beraz, baduzue deskribapena, robotizazioaren kostua, ikus dezakezu hauteman diren arriskoa zeintzuk diren, eta abar. Eta, kasu honetan, 3.600 ordu baino gehiagoko kostua izan dugu. Ekonomikoki kuantifikatuta, 2,19 administrarien lana egin du. Kasu honetan, lan hori automatizatzea egin daiteke hasi eta buka osorik egin daiteke. Beste kasu askotan ezin da egin osorik. Beraz, 2,17 administrari horien kostua bada 82.000 eurokoa. Beraz, kasu honetan, 50.000 sarrera horiek baino gehiago automatizatuz, itzulkina bada 3 hilabetetan ordaintzen den inbertsio bat. Paybacka 3 hilabetetan lortzen da. Y finalmente, pues comentaros un poco lo que nos estamos encontrando. Eta zer indargune ikusten ditugun? Bueno, badago implikazio maila handia, zerbitzuen aldetik, eta egia da ere, erabiltzen ari garen aplikazioetako asko, partekatuak direla, eta horregatik programazioa eta lan hori berrerabili egiten ari garela. Eta arriskuen artean, dagokion funtzionalarekin negoziatzea, langile baldintza batzuk modu batera edo bestera adierazten dituzterako, azken batean lan egiteko modu desberdina daude. Eta aplikazio bat ordezkatu nahi baduzu, kontuan izan behar duzu horrek lan bat eskatzen duela. Eta noski badira ere, tratamendu berezia eskatzen duten datuak. Eta, kasu batzuetan eragile gehiago daudenez, kontu handiagoz ibili bargara. Eta hori da dena nire aldetik. Gracias. Hola a todos. Bueno, yo me sumo a los agradecimientos de mis compañeros. Nik ere nire eskerrona adirazi nahi diet, antolatzaileei, gonbidapena, eta atsegin handia da zuen aurrean generalitatean egiten ari garena azaldu ahal izatea. Pixkat, Pakok esan duenaren arira eta simplifika planaren baitan, zer egiten ari garen azaldu nahi zuet. Adimen artifizial sortzailea erabiltzen ari gara, eta azalduko dizuet pixka bat, zer gertatzen ari den. Helburua da, harremana jario handiagokoa izatea, administrazioan eta erabiltzaileen artean, eta abian jartzen ari gara generalitateko hainbat atalitan. Adibide hau ekarri dizuet, sonsolidaritateko da, eta hau abian jarri genuen danak sortutako larrialdi egoeraren ondoren. Eta, pentsatuko duzue, hondamendi hura gertatu zenean, informazio ugari bideratu behar genien, herritarrei, informaziorako bidea behar zituzten, laguntza prozeduren berri izateko, voluntario gisa parte hartu ahal izateko, informazio ugari kudeatu behar zen, eta gainera iaia denbora errealean eguneratzen zen. Oso zaila zen, informazio hori guzia modu argi batean biltzea eta transmititzea. Hainbat ataritan sakabanatuta geneukan, eta horregatik erabili genuen sistema bat, adimen artifizial sortzailea erabiltzen zuen eta hizkuntza naturalaren bitartez, aukera ematen zuena danarekin lotutako kontsultak egiteko. Espedienterako kontsultak ere egin zitezken, eta bar. Eta laguntzailea bagai zen erantzuteko zuen ezagutzaren arabera, nahiko modu zehatzean. Eta nahiko azkar. Eta, estatistika batzuk ekarri ditut, 17.000
bisitari izan genituen, eta 1000 izan zuten hartu emana laguntzaile virtual horiekin. Eta horietatik 100 erabiltzen ziren adimen artifizialeko baliabideak galderari erantzuteko. Esan dezakegu arrakasta handia izan duela ekimen honek eta gainera baliagarria izan da informazioa denbora errealean. Helarazia izateko beste kasu baten ezinezkoa izango litzatekelako aukera zelako araudiak eta barri irakurtzea. Beraz, erantzuna aproposa izan zen eta ona izan zen egoera horretarako. 3000 prozedura administratibotik gora ditugu generalitatean eta zuzendaritza nagusian lanean hasi ginenean ikusi genuen etiketatzea askotan ez zela zuzenekoa. Eta horregatik herritarrentzat oso zaila zen aurkitzea behar zen prozedura ez bazuen ezagutzen zehazki zer izen zuen behar zuen prozedura horrek. Beraz, taxonomia berri bat erabiltza proposatu genuen, baina noski hor prozedura horiek lotu egin behar ziren taxonomiako 200 termino berri horiekin. Hau lehen pentsa ezina zen, niz eta sailburu ordetzetan eta barretan banatu, ezinezkoa izango zen. Eta horregatik erabili genuen adimen artifiziala informazio guztia irakurtzeko, gure katalogoan, araudi soziala eta barri irakurtzeko, eta irakurketa horren arabera adimen artifizialak sailkatu egiten zuen prozedura 200 taxonomia termino horiek erabilita. Minutu gutxi batzuekin nahikoa zen, eta horrela lotura horiek sortu ziren sistema horrekin, eta egitura askoz ere erabili errazago bat eskaini ahal izan genion gure herritarrei. Enpresa kanala ikus dezakezu hemen. Gaika egin daiteke, aukeraketa bat, filtratu dezakezu edukia, testu askeko eremu bat ere badago, bilaketak egin ahal izateko, bilaketa indexatuak egiteko aukera ere badago, eta horrela, moduz askoz ere, zehatzagoan eta arinegoan ematen zaio herritarrari behar duen prozedurari buruzko informazioa. Eta honi esker ere, entrenatu egin ahal izan ditugu, beste sistema, adibidez danaren laguntzaile virtual hori. Dena dagoeneko antolatuta dagoenez, taxonomia termino horiekin antolatuta dagoenez ere, errazagoa da sistemarentzat erantzunak eman ahal izatea. Proiektu honi esker, gainera, etiketatze zuzena egiten ez zen kasuetan, ohartarazpenak sortzen ziren, eta kasu gehienetan gertatzen zena zen, prozeduraren deskribapena ez zela egokia, eta horregatik jendeak ez zuen ulertzen. Jendeak ez zuen ulertzen eta adimen artifizialak ere ez. Eta, noski, hau dela eta, seginen, modu argiagoan idazten. Eta hala, prozedurak eraldatu ahal izan ditugu, eta askoz ere ulerterrazagoa dira, herritarrentzat ere. Proyecto, los próximos pasos que tenemos pendientes. Urrengo urratsei dagokienez, hemen ikus dezakezue gure prozeduren katalogoa. Lanean ari gara, katalogoa garatzeko, eta prozedura baten kudeatzaileak prozedura berri bat sortzen badu, etiketa batzuen gomendioak aterako zaizkio. Eta aukeratu ahal izango du 200 etiketa horien artean. Eta erabakia funtzionarioak hartuko du, Beste erabilera adibide bat. Lotuta dago ere, dagoeneko aipatu dutenarekin, eta bada adimen artifizialaren erabilera dokumentuetatik datuak erauzteko, kasu honetan etxe bizitzarako diru laguntzen dokumentuetatik. Etxe bizitzen alokairuko kontratuak eta ordainagiriak baliatu genituen, eta helburua zen dokumentu horietako informazioa erauztea, aztertzea, jakiteko ea baldintza betetzen zituzten laguntza jasotzeko, eta horri esker dokumentuak aztertzeko denbora 180 gutxiago izan zen, eta orduko prozesatu ziren espedienteen tasa 133 handiagoa izan zen. Beraz, hemen
Hemen ere ikus dezakegu nola sistema bera erabili dezakegu SML baten bitartez, datu orokor horietan XML horren bitartez, beharrezko datuak erauzi ditzakegu, eta horrela, deialdietan baliatu daitezke, erabakitzeko ea pertsona horrek betetzen dituen baldintzak ala ez, baina lehen esan den bezala, berrikusi egiten da. Bai? Prozesu honek baduelako halako doitasun maila, baina beti da beharrezkoa funtzionarioak berrikustea. Alokairuaren kontratuarekin, prozedura berbera da. Datuak ateratzen dira, XML formatu batean ateratzen dira, eta partikularren arteko kontratuek ez dute zertan izan. Halako formatu normalizatu bat, eskuz idatzita ere egin daitezke, kasu honetan adimen artifizialak datuak ateratzen ditu, eskuz idatzita egon arren, eta XML hori sortzen du. Eta azkeneko kasua, lehen aipatu duen zerbaitekin lotuta dago, prozeduren etiketatze horrekin gertatu zen bezala, ikusi genuen prozeduretan, esan dudan bezala, erredakzioa etzela argia, hau da, etzela ongi ulertzen, prozeduraren deskribapena, eta horregatik lanean ari gara. Oraindik ez dugu amaitu, baina lanean ari gara, proiektu honetan, eta helburua da, prozedura berri bat sortzen duenean kudeatzaileak, idazten duenean, prozedurako kutxa horietan, adimen artifizialak proposatzen dio testu alternatibo bat. Araudia betetzen duena, zehazki ISO 2495/2024, hau da, lengoaia argiarena. Eta helburua da, hizkuntza argi batekin idatzia izatea prozedurak. Beraz, hau da, kasu erreal bat, hasieran honela idazten du kudeatzaileak, paragrafo luze horrekin, zaila da irakurtzea, aplikatzen dio adimen artifizial sortzailea, eta eraldatu egiten du, eskuineko testu hori lortzen dugu, pixka bat argiagoa dena, letra beltza dauka, badauka ere, eskematikoagoa dena tal bat, herritarrarentzat ulerterrazagoa da azken batean. Eta helburua da, prozedura baliagarria izatea, bai kudeatzailearentzat, bai, esan ditugun prozedura horietarako, ez denez betetzen estandar hori, hizkuntza argia ez denez, eraldatzeko aukerak ematen dizkigu. Eta horixe zen dena, gure aldetik, mila esker, eta galderari baduzue, atsegin handiz erantzungo ditugu. Hor dituzue gure helbide elektronikoak, harremanetan jarri nahi baduzue. Mila esker, ekimena gurekin partekatzeagatik, hau orokorra